arantza dauka pilotak, aze kolore bizia. Koloreekin jolasten dugu, alaituz gure bizia. Atsegina da guztiz trapuzko, pelota borobilori. Bere kolore berde urdina, gorri more dori. Bota pilota gogor zerura, eta egin gora jauzi. Esku artean idartxu heldu, lurrera ez dadin jauzi. Entzun nahi alduzue daukagun berria, esku artean dugu pilota berria, txerritxoko dirua zerosi berria. Txerritxoko dirua zerosi berria, entzun nahi alduzue daukagun berria, esku artean dugu pilota berria, txerritxoko dirua zerosi berria. Potx eta Lutx, pailazoa gara. Kaixo guztioi eta ongi etorri Potx eta Lutxen saiora. Ikusten zelako saski, puska? Ui, zer daukazu saskian, Nerea? Hori, zer daukazu saskian? Saski honetan bi aukera mota daude. Ah, bi aukera, Bai, alegia aukera osasungarriak eta ez hain osasungarriak. Oso ondo, ba. Ikusten, banekien zuek litxarkeriak nahiko zenituztela. Zergatik ez tomate bat? Bueno, Nerea, niri tomateak ez zaizki gustatzen. Niri txokolatea gustatzen zait, orduan. Ai, Lotx, ez ukitzeko. Bueno, eta zergatik ez kalabazina? Kalabazina meriendatzeko, Nerea, uste dut nire ustea palean pasatzen ari zarela. Ba, nik orduan napolitana bat. Bueno, nahikoa da. Ate magikoren ordu eritsi da. Tira, sedi. Ze ondo, Nerea, ate magikora goaz. Nik koordenadak sartuko ditut. Gaur oso ondo pasatuko duzue. Bagoaz, agur, Nerea! Agur! Iepa! Lotx? Baina, non gaude, Potx, ba ez dakit. Uste dut GPS-a matxuratu egin dela. Ah, matxuratu zer da, hori? Matxuratu da, apurtu. Ah, apurtu. Ba, Lotx, igual, sartuko gara berriro eta berriro atera ea horrela konpontzen den. Bai, ados nago. Bea, guazen, probatzagatik. Iepa! Potx, uste dut hemen gelditu garela. Ez aurrera, ez atzera. Bai. Eta zer egin dezakegu? Ba, badakizu zer? Nik hainbeste hitz egin janariaren inguruan gozean sartu zait. Guazen zerbait jatera. Guazen. Lotx. Zer? Debalde? Debalde ez, hori ilegala da. Lapurtu egingo dugu. Ba, Lotx, ze talde hona egiten dugu. Guazen. Gozea gaudenean gozotegietara joaten gara. Ez da osasungarriena, baina goxoena, bai. Eta gozotegietan denetik egoten da. Jateko guztia etxekoa da hemen, eta euren lantegian egiten dute dena. Baina, adi, barruan zaudela tentazioari eutsi behar zaio, bestela! Denak du itxura ezin hobea. Dena jango genuke. Eta ez jangeiegi, bestela tripak nahaztuko zaizkizu. Potx, uste dut gozea pasa zaidala. Ai, ze kasualitatea niri baita ere. Aizu, eta Nerearentzako hartu dugun palmera? Ai, ama, Lotx, uste dut jan egin dudala. Bueno, ba, beste zerbait hartuko diogu. Bai, guazen. Ai, eskerrik asko. Lotx, hau esan diozu, etzela Debalde, ezta? Ez, lapurtu egin behar genuen. Ai, momentu bat. Lotx, gauza bat merindatzeko pastela hartzea astu zait. Momentu bat. Zer? Ai, ja, igual ez, ezta? Guazen. Agur. Guazen, Potx! Lotx! Hemendik. Iepa! Kaixo, Nerea! Iepa, espaldiko! Egira zer ekarri dizugun? Zer da hori? Bakutixi bat.
Bai, baina ez omen denez oso osasungarria lasai segu jango dugu. Hori da, eta zuk kalabazina dela. Bai, baina nondik atera dituzue? Ba, gozotegi batetik. Gozotegi batetik, Portaventurako gozotegi batetik, ez da? Ez, Tolosako gozotegi batetik. Tolosako gozotegi batetik. Ai, ama, koordenada gaizki jarri ditut. Bueno, Nerea, baina lasai, oso ondo pasatu dugu. Eta merienda ederra egin dugu gainera. Hori da. Bueno, balisto, zuretako saskikuko barazkiak eta gu jango ditugu texak eta zigarrilloak. Xabizan, zer dakartzu esku artean? Ba, gaurko artistaren pista bat da. Karta sorta. Zer da, magoa? Hori da Nerea, gaurko artista besteak beste kartekin aritzen den mago itzela da. Kartekin aritzen den mago eta trukoren bat erakutsi dizu? Noski, Erakutsiko niri? Venga, lehenengo nastu ingo ditut. Eta orain aukeratu karta batzuk nahi duzuna. Jotatu bat, bakarra. Oso, no? Eta orain eduki hortxe parean nik ez ikusteko, bale? Beraz, itxi begiak eta nik kontzentratu egingo naiz. Zure kontzentratu pixka bat. Listo, badaki zein den zure karta. 6ko bihotza. Bai? Bai? Nola jakin duzu? Ba, primerako irakasle batekin egon naizelako. Kaixo, Xabizaleok, zer modu zaudete? Gaur begira, liburutegi zoragarri batean aurkitzen naiz, baina enaiz liburu artean arituko. Txoko berezi batean daukat lagun bat zain. Bera ezagutu nahi, guazen! Kaixo, Garai! Kaixo? Zer moduz? Ondo? Ondo? Eta zu? Ni ere oso ondo, eskerrik asko. Garai, esaiguzu, zein da zure abilezia? Ba, nire abilezia magia egitea da. Magoa zara? Bai. Eta nola da zure izena? Magin magoa da nire Magin izana. magoa? Bai. Eta nondik datorri zen hori? Irakurri nuen Bai. komiki baten deitzen zela Mortadelo y Filemón kontra Magin el mago. Eta hortik datorri izena. Pues bai. Eta Magin magoa, Bai. pues Magin magoa naizelako, jatorra Jatorra zelako, eta magoa, pues magoa naizelako. Bere logika dauka, Bai. oso ondo. Eta zenbat urterekin hasi zinen zu magia egiten? Ba... 5 edo hortik. 5 urtekin? Eta nola hasi zinen mundu honetan? Ba, olentzero. Orentzeroren Olentzero. opari batekin. Opari ona eta hortik aurrera magia. Bai. Oso ondo. Garai, iritsi da ordua. Erakutsiko dizkidazu truko horiek. Bale. Bai? Venga. Lehenengoa. Ba, begira. Esan. Hemen daukagu pospolokutza bat. Bai. Sartzen dugu horrela eta txampon bat hemen dugu. Oso ondo. Bai. Benetazkoa da. Benetakoa da, bai. Oso ondo. Bai. Ez da plastikozkoa. Ez da plastikozkoa, benetako sentimoak dira. Eta ni horrela egiten badut, Bai? Zer pasa da? ja ez dago. Ez dago? Ez dago. Ja. Eta non Eta dago, ba? badakizu zer gertatzen den hor? Zer gertatu da? Begira. Hemen dago? Bai. Bai. Barruan sartu da geratu bakarrik. Itxoin. Zer? Eta hemen sartzen badut, Eta berriro kanpo. berriro da. ateratzen da. Oso ondo. Bai? Oso ondo. Eta beste trukorik badakazu. Ba, bai, begira. Vale. Ni hemen ditut Bai. 3 karta. Erregin bat, 7 bat, eta beste Eta beste 7 bat, bat. bai. Hartuko ditut horrela. Eta bokata bat egingo dut, bale? Bale. Ogitarteko bat. Eta 3 kontatzean, 7 eta 7 Bai. Zer erreginari pasatuko da, bai. 7 bihurtzea. Osea, 3 zazpiko? Bai, Bale. bat, Bi. Ta 3. Hala, Ja, listo. bihurtu. 3 zazpiko bi. Oso ondo. Itxoin. Zer? Eta orain, bokata egiten badugu, Bai. gorriarekin, bestaldearekin, Bai. bat, Zer, berriro agertuko da edo zer? Bi. eta 3. Eta 3. Berriro erregina Bai? agertu da, oso ondo. Ikaragarria gaur egin diguzuna, eskerrik asko, bihotzez. Vale. Selfie bat etarako dugu. Vale. Bai? Gure lagunentzat. Bueno, gaurkoan Garaiekin nago. Agurtu gure lagunak. Agur. Agur. Tira, bikote, zer ikasi dugu saski honetan dagoenaren inguruan? Ba, bi aukera daudela. Bai, gure esku dagoela jaki osasungarriak eta kaltegarriak aukeratzea.
Pots, oso ondo dirazi duzu. Bueno, nire aburuz ikasi du. Ondo esaten bazuen, boio bat emango diozula esan dio dalako. Dio dalako, Grezia zarreko lehen ministroa 1760tik berandura arte. Hori asmatu duzu, Pots. Ba, ez inteligentea, nerea, aizu, emango diazu joazan bat. Eta niri palmera integral bat oso arduratxua garela. Tira lagunok, iritsi gara amaierara. Mila esker hor egoteagatik. Guk txumpa txuna bestiarekin utziko zaituztegu. Bitartean, izan biurri... Eta utzi gorari! 2-0, 2-1, Pots eta Lots Euskal Herriarentzat. Yeah! Batzuk zugea, Batzuk laboa, batzuk ribera, ta batzuk laboa. zerrentzuten data ezin da eten, zerra gertzen zaizue interneten. Txumpa, txumpa, txun, txumpa, txumpa, txun. Entzun lasai, lasai, lasai entzun, baina jakin zerrentzuten duzun. Entzun lasai, lasai, lasai entzun, baina jakin zerrentzuten duzun. Aze ritmoa, zer rollo ona, igotzen hasi da testosterona. Hau kantu bat topan marren dagona, derrepente horrela xeriona. Vente conmigo, vente conmigo. Dantzan gaude volumena igo, baina zati hau entzun berriro. Dantzan gaude volumena igo, baina zati hau entzun berriro. Ze ritmo, ze doinu morboso, denok egon nahi dugu eroso. Eitxo, guazen, zerrentzuten data ezin da eten, zer agertzen zaizue interneten. Txumpa, txumpa, txun, txumpa, txumpa, txun, txun. Hobetzen da, hobetzen aldoa musika, reggaetoia ikertzen baina la jarrita. Bere letrek sortu ohi dute polemika, teoria badakit baina ez praktika. Behin dantzan hasita, antzekoa irteten, zaigu bideoklipa, zaigu bideoklipa, zaigu bideoklipa. Zerrentzuten data ezin da eten, zer agertzen zaizue interneten. Txumpa, txumpa, txun, txumpa, txumpa, txun. Zerrentzuten data ezin da eten, zer agertzen zaizue interneten. Txumpa, txumpa, txun, txumpa, txumpa, txun. Txumpa, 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 txun. Txumpa, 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 txun. Thank you.